Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Bortzirietako bertze herri bat ezagutzeko aukera izan dugu. Gaurkoan herriz herri Arantzara etorri da eta Arantzak zer eskaintzen digun ikusiko dugu. Eta gaurkoan Txaloa telebista Arantzara etorri da, Arantzako herri ezagutzeko gogoakin. Eta norrak esplikatuko digu Arantza bertako alkate Mentxu Peñamiobe. Egunon Mentxu, zer moduz? Baita zuri, eta zuek? Gu hementxe gogukin izagutzeko pixka bat Arantza. Onaino etorri zarete, ez da gutxi. Bai, konta eguzu pixka bat nola dagoen Arantzako udaletxeko egoera ekonomikoa, momentu honetan. Ze galdera, zaila, erresa, zaila. Bueno, justun, hortxe dirurik ez dugu eta hortxe ari gara, diru laguntzakin eta horrela ari gara funtzionatzen, baina justun, ibiliko gara. Ze evoluzio eman du azkeneko urtetan? Bueno, nik uste dut azkeneko urtetan lan gehiago egiten ari garela, gauza gehiagotan sartzen garela, eta bueno, hortxe ari gara, lan batzuk egin nahian, laguntzen bidez eta funtzionatzen dugu, diru sarrerarik ez dugu hemen herriko diru sarrera dira ditugun zergak, autoak eta etxearena, bertze lantegi handirik eta ez dugu, hemen industriarik ez da, orduan horrekin eta gobernutik heldu diren diru laguntzen bidez bideratzen dugu. Orain arte egondako udaletxetan beti galdetu dut galdera hau, zein da ongi gobernatzeko trukoa? Baldin badago, edo nola gobernatu ongi? Bueno, nik uste dut hemen gaudela herria eta gobernuaren bitarteko lan hori egiteko, ez? Eta herriak behar bezala funtziona dezan. Ditun zerbitzuak behar bezala mantendu, lagundu, bultzatu, hortan ari gara, eta gu gehonek, zinegotziok eta alkateak egin behar duguna da, lan hori, laguntzeko lan hori, eta pentsatu beti ere, gurekin herritarrak gu bezalakoa direla, pertsonak gara, gure eskubideak eta bizitzeko ahalik eta duintasun gehiena eskaini, eta nik uste dut hori dela gakoa besterik ezin dugu guk egin. Urteko aurrekontua zein izaten da? Bueno, aurtengo dugu 458.000 euro inguru. Eta pentsatzen dut horrekin parte bat bideratuko duzuela inbertsioak egiteko. Baduzue momentu honetan inbertitutako zerbait ere? Bueno, gure herria badakizu mendian dela, orduan oraintxe bertan mendibide batzuk moldatu ditugu, eskolan egin dugu bertze inbertsio handi bat, Galdara Berria jarri dugu. Oie dire, batez ere mendian, baserri handiz dugulako, haietara aietzeko behar bezalako bideak, bai gero aziendentzako bide kanadienseak deitzen direnak, holako lanak ditugu guk. Eta etorkizun hurbilek da begira, proiekturik baduzu eskuartean? Bueno, proiekturik handiena izanen da plan berria inber dugula, hiri plan berria, hortan Laster esleitu behar dugu, eta hortan emanen ditugu hurrengo 4 urte uste dut izaten dela, ez? Eta hori da, dugun zerarik lanik handiena edo proiekturik handiena, bai dirutan, bai hortik ateratzen aldela kontuan izan eta ez, ikusi nahi dugulako proiektu horren bidez nahi dugu landu hemendik 20 urtera ze Arantza nahi dugun. Orduan hor badugu, zera lan handia, gure herri honetan baserri haunitz dugu, eta jendia, bizi den jendia adindua da, nola jarraituko du
baserri mundu horrek hemendiko 20 urtera, herrian ere lotzeko jendia zer egin behar da, orduan, hiri plan berri horren barrenean doa dena, orduan, badugu erronka handi samarra, gurekin akituko ez dena, segitu beharko dena, eta hori denon artean landu beharrekoa. Zenbat biztan ditu Arantzak? 630 inguru ditugu. Eta izan da aldaketa? Garai batetik honat, biztanle kopuruari dagokionez? Bueno, ez dakit, 1950 urtean uste dut 1500 edo izan zirela, orduan hor jende ikusten da jende haunitzateri dela, eta gaur egun ere zaila da bizitza herri txiki batean, ze lanera kanpora doazi, eta orduan erresagoa da hiri batean, bera batean, lesaka batean bizitzea, hemen baino. Orduan, eman beharko lirake, horren ez dakit, hemen bizitzeko zeraren alde, bertzen neurri batzu, pentsatzeko merezi du Arantzan bizitzia. Eta orduan hor badugu lana handia denon artean egin beharra. Mentxu, arantztarra zara? Ez. Ez zara arantztarra? Ez, ni orain dela 27 urte etorri nintzen Arantzara bizitzera, Irundik, hiri batetik, hobeki bizitzeko asmotan, hiri bat badakigu zer den, ni nerez baserri batekoa naiz, irundarra izan nagatik ere, orduan, beste naturarekin beste kontaktu bat, eta herritiki batean, eta baserri batean bizitzeko asmotan, baserri batean bizi naiz, 4 kilometroa dagoen baserri batean, izan dugu ustiapen bat, oliaskoak hasi ditugu, erran nahi dut. Eta orain orain hementxe nago. Orain hementxe. Gustura, bino, lana egin behar da. Lan egin behar da. Zerbait ere aldatuko zenukezuk Arantzatik? Aldatu Arantza? Zerbait falta du errateko nik jarriko nuke hau izateko ja mundiala. Jo, eske ez dakit. Arantzak behar ditu, ez dakit nola erran, azpiegitura gehiago, udaletxean adibidez, ganbara hor dugu, ezin derabiliz lan haunitzen behar delako dirurik, ez da. Peletiki badu gaurtzaindegi bat, hori ere gure kontura doaie, aur nahikorik ez bada, orduan, ez dakit, politena izanen litzake, jendia etortzia bizitzera, jendia bertan gelditzea, eta ez dakit, guk hemen zer erran nahi zer erran behar dizut, ez dizut erranen kulturretxe bat, ez dakit, duin bizitzeko modua, ez nik besterik ez. Ez dakit, kanpora joateko eta garraio bideak eta pixkat, ez dakit, moldatzerik ere ez dakit izanen, den autobusak hurbiltzea, ez dakit. Zaila da, batez ere herritikia delako, ez? Guk duguna, Arantzak duena da natura. Horren bila etortzen da jendia. Jendea honitz etortzen da Arantzara, aterpe bat dugu, aterpe horretara aurra honitz etortzen da, jende honitz etortzen da mendira ibiltzera, eta hori da duguna, eta hori da zaindu behar duguna, nire ustez, altxor bat dugu, orduan altxor hori uste dut mantendu behar dugula, eta hor dugula, nik uste dut hori izango litzakela, adibidez, hau, lortuko balitz parke natural bezala edo izendatzia, izanen litzake gauza ona. Alde horretatik, ez azpiegiturak, ez bizitzeko duintasuna, behar bezala bizitzeko pertsonak berdin da Irunen, New Yorken edo hemen, nik uste dut izan behar ditugula aukera berberak, osasun aldetik, hezkuntza alde guzietatik, eta gero bat duguna natura denez, beste industriarik ez dugu, natura da, natura hori ahalden hobekien zaindu, eta horretarako agian lagundu beharko litzake jendia baserrietan gelditzeko, ze guk turismoa saltzen dugu inguru alakoa delako. Inguru alakoa izateko baserritarrak behar dira. Bestela, sasia eta larra bertzerik ez da etorriko.
Ni badakit Europan, Suizan eta olako lekutan laguntza bat jasotzen dutela gobernutik, baserritarrek dagoen bezala mantendu ahal izateko. Orduan, olako gauzak etorri beharko lirake Arantzaran ere ustez. Bertzela, Arantza herri txikia da, binon giroa badun herria, ez? Jende pilo bat etortzen dela eta... Bai, heldu den asteazkenean izan dugu azoka. Eren eguni etorri ziren Mikel Marquez eta Eñaute Elorrieta eta eman ziguten bagabiga emankizuna. Atzo antzerki polit bat izan genuen, Putinen guardasola, irri pilain genuen. Aurrentzako asteazkenean ere izan dugu ipuin kontalaria eta azoka hitz polita izaten da. Eta bai, badugu, bizia badu. Eta zuk erran duzula, jende pilo bat etortzen da inguru honengatikan eta badu ez, batzutan harritzen gara ez, orainen herri txikiak nolako turista pila ekartzen txun, ez? Ba, etorri behar da onaino, ez? Hori da. Onaino etorri behar da, gero landaetxetara joateko ere pistan barna ibili behar da, beste 4, 5, 6 kilometro, erran nahi dut, urrun ditugu, auzoak urrun dire, baserriak urrun dire, orduan, kosta egiten da baserrietan bizitzea, eta hori nolabait saritu emarko leitzak, ez? Saritu. Nahi baldin badugu, hori, bai turistak etortzea, hori delako nolabait iraun arazteko modu bat baserriak jendia herrian eta takit, horixe. Bueno, zuk erran duzu, 27 urte eraunkitu zuela Arantzan. Seinale gustura zaudela terri ona dela bizitzek, ez da? Bai, ni gustura nago, gustura eta beti sentitu naiz komunidadeko partaide. Ez nahi sentitu kanpotar, nik hori erraten aldut. Nik neonek, horrela sentitu du nire burua, arantztar bat naizela, ez hasieratik sentitu naiz horrela. Eta uste dut Arantzagoa duela horretatik zerbait, ez? Kanpotik etortzen den haunitz sentitzen direla kasi-kasi herritar. Nik uste dut hola izan behar duela eta hori ona dela, ez? Denontzako, ez? Goxo sentitzea eta honi ere hemengo parte bat naiz, ez? Bai. Agitu gimentxu, pues etzaitu denbora gehiago kenduko. Mila esker tartetxo eskaintzagatik eta ongi segi. Eta zuei ere, bai? Zabaltzagatik Arantzaren berri. Venga, gero arte. Aio. Eta Arantzatik paseoan sartu gara Pablonea ostatuan kafe bero bat hartzea, seguraldiak eskatzen zuen, eta hementxe, barran bertzaldian Pablonea ostatuko nagusi Ana Larretxea. Jepa, egunon? Egunon. Zer moduz? Aitzongi. Bueno, konta iguzu pixka bat, noiz sortu zen Pablonea ostatuan? Bueno, gurekin nire atautxik erosizun duela 54 urte. Eta lehengotik badakit bazegola bertze gizon batekin joixekin ostatua zen, baina gurekin 54. Eta zuk zenbat urte erankituzu ostatun lan? Nik fijo ja hemen egunero, pues 14 bat urte. Ze evoluzio eman du hasieratik gaur egunera? Hombre, evoluzioa izugarria. Nik aditzen ditut hemen, sukaldin ibiltzen diren bezeruk, nire atautxe eta amatxin bezeruk ere izan ziren, eta orduan aditzen ditut historiok, eta leheno jende, gauza bat egiten zen, denak jaten zuten gauza bera, hori ikus dugu evoluzio, baina ja orain da, orain eman behar duzu dentikan, orain izugarrizko aukera behar duzu, zaila dendik nahi ditu edo bokatak, hamburguesak, menua, karta dentik. Orain da azkenin... Zuk ere nabaritu duzu azkeneko, zu egontzaren 14 urte hauetan nabaritu duzu aldaketa, hasieratik onat? Bai, leheno etzen nahi mertze bokatari jaten. Leheno torten zen jendik, jaten zituen bi platera, hori etzen holko eskaintza zabalikan egitean. Bai, izugarria nabaitzen da, bai. Krisiak izan du, gu egon gara orain dela urte batzuk egon ginen krisian erabat murgilduat, nabaritu da, ostatu honetan, krisiak izan duen eragina? A ber,
nabaitu da, baina igual ez da hain mertzera nabaitu da, jendik igual, hori bokata gehiago, menua gehiago, udan eta kanpotik tortzen den jendik nabaitzen da bertze ohiturak ditula, menuak banatzen ditu, zakit bertze, eta gero, igual ez bakarrik krisiana, jendin arabera, adina kontua eta hori leheno txikiteon gehiago ibiltzen zen, oraingo jendia ez da ostatun txikiteon ibiltzen. Oraingo gaztek igual aste bukaeratan jaten dituzte bokatak, platerak, eta bertze atetzeko manera bada, erabat. Ze kontsumitzaile profil etortzen da normalian? Hemen generalen herriko jendekin egiten dugu lan. Batortzen da betiko jendea, sukaldeko 2 mailotan jandutenak betidanik. Karo, orain jende kopurua bajatu da leheno, 2 mailak betetzen ziren. Jende nagusigoa eta jende gaztiare bai, gurasuk ere unikin. Tortzen da, ibiltzen da jende mota. Claro, igual herri txikia izanik... Hori da, bertako jendekin egiten dugu azkenin lan. Ja, normala da. Me he quedado en blanco. Me he quedado en blanco. ¿Qué pasa? ¡Hala, patxikure hor da! Patxikure bertziente, Espera, galdetu bezala Xurian, galdetu behar nula zerbait ere... Bale, ja. Maribera. Claro, normalia, krisi garaia pasatu eta gero edo, erraten duten ez dira pasatu dugu, baina pixko bat gaur egungo beharrei egokitzen hasi zarete, adibidez, sare sozialen garrantzia, edo ez dakit, ostatu batean kasu honetan ez dakit zer egiten du mio. Nik egilerran ez naiz sare sozialak erabiltzen den personalitako bat ez naiz, badakit izugarrizko garrantzia dula, baina batzuetat uste dut ere urrunegi erauten dela. Zeba, erabilera horrek ere azkenin zaude esposizio bat beti, eta beti ez dire, ez dakit nolarran, ez dire gauzak, ez da egia, ez dire zuzenak, ez dakit nolarran. Baina zuk egin duzu sare sozialetan erran duzu, egin behar dut, ez? Beti erratzen dut egin behar dut. Egin behar dut, ja. Baina azkenin, guk hemen, hau negozio familiarra da, eta horrek ere denbora eskatzen du, nahi baduzu, nik ez dakit jendik erabiltzen du Facebooka edo, eta zabaltzen ditu beti gauzak nik, ez dut denborikan. Erratzen dugu eta holko lan batek hemen ez duzu konziliazio familiarrik. Eta azkenin, ez. Ze evoluzio edo, ze balorazio barkatu, ze balorazio eta duzuzuk zure kasuan, 14 urte hauetan? Balorazio, ni baikorra naiz, niri lana gustatu egiten zait. Baina ikusten dutena da jendik, pazientzia gutxik intortzen dela, ez dakit nolarran, ez dakit, batzutan harreman zakarra edo, eta besta eguntan, eta hori, bai nabaitu dut, ez dakit, errespeto falta pixko batzutan, bai. Ze zerbitzu eskaintzen ditu, barkatu, ze zerbitzu eskaintzen ditu ostatuak? Guk bazkariak, afariak ematen ditugu, eta gero inauteritan eta horitan, gau giroare besta gau ez. Eta horrek nire gileran ez dakit igual adin kontoia aspertu naizela, baina ez dakit gauza honit ez daizkit gustatzen edo, ez dakit? Ez dakit. Igual horrere nabarituko duzu, edo nabaritu izan duzu azkeneko urte hauetan duzu egontzaren urteetan aldatu dela beste egiteko giro hori, ez? Bai, hombre, nik barran bailana egiten bestetan, 22 urte dituta, hasi musikatik, hasi, ez dakit, hemen Euskal Herrien gaude, beti ez dakit, bertze musika mota eta ditu dugu, eta guain ez baduzu jartzen komertziala edo hori, ostatu gustutzen zaizu, eta gaina erratzen ez dakit, eta batzutan, hori nire horretze eta honiz gustatzen, ez dakit. Etorkizunera begira, ze helburu dituzu? Lanin segitzea, pentsatzen dut segituko dutela, egilarran pentsatzen dut gauzak ere gehiago aldatuko direla, bai iruditzen zait, lan egiteko modua aldatuko dela, jende aldatzen ari delakoz, eta ez dakit pentsatzen dut lan egingo dugula, ze aurten udan ikusi dugu kanpoko jende nahiko torri dela. Hola, mantendu ez gero ongi, sobera ere tortzi ez dakit nik. Baina, bai, horrela mantendu ez gero nahiko, primeran.
Arantztarra zara, Ana? Bai, bai. Eta latuko zenuke zerbait arantzatik edo zuretzako zerbait ere falta du arantzak? Aparkatzeko leku pixkot igual, ze beti hemen kotxe tartin ibiltzen gara. Bai. Denak igual kotxe pixkot itxin utzi edo Aha. oinez ibili, ez dakit zein den soluzioa. Baina, bueno, egileran lasai bizi gara, hemen ongi bizi gara. Bai. Etzen bertzel herri txikia izanik, errandute, 650 Bai. biztanle inguru ditula, turista pilo bat ibiltzen da. Bai. Zer du arantzak horren bertzeko turista etortzeko? Ez dakit, egileran betidan etorri da jendia. Eta gainera hemen karreterak hautzen da, espreski etorri behar Bai, bai, duzunara, bai. hemen ez da torri eta gero segitzen alduzuela itzinera, hemen karreterak autu egiten da. Ez dakit, baina Orduan, betidanik. Erraten alda arantzak, arantza herriak bizia badula, ez? Bai, egileran bai. Batzutan, ateri behar da asnasi hartzera Bai, bai, Amerikan bai, ere, bai. Zait, baina bai. Baina gustura bizitzara hemen. Bai, egileran bai. Eta hor txikiakin, eta dena, Bai. zerbitzu pila bat ditugu, bai, behar ditugun gauzak baditugu hemen. Aha. Orduan, egileran bai. Ederki. Bueno, Ana, ez zaitu denbora gehiago kenduko, mila esker tartetxo eskaintza bat xaloari. Eta, bueno, ongi segi. Eskerrik asko. Gero arte. Gero arte. Eta arantzako itzuliska egiten, Ekaitza elkarteko kide batekin elkartu gara. Hementxe dago Jule Noskoz, arantztarra eta Ekaitza elkarteko kide, ezta? Bai, hori da. Bueno, konta iguzu pixko bat, noiz sortu zen Ekaitza elkartea? Guaren dela 40 urte inguru sortu zen, eta hementxe segitzen dugu. Pentsatzen dut hasieratik onat aldaketak izan direla, hasieran zenbat partaide osatzen zuten Ekaitza ez dakit badakizun, baina adibidez gaur egun zenbat bazkide zaudete bertan? Hasiera baten ez dakit zenbatek hasi zuten, baina gaur egun 100 bat bazkide gaude, eta adin guztietatik, 20 urtetik hasi eta 80 urte ingurura. Izaten duzu ohitura elkartzeko bilerak edo horrela egiteko? Bai, tarteka hilabetean behin egiten dugu juntako bilera bat, eta gero elkartzen gara lagunekin edo afaritxo bat egiteko, edo bestelako pote bat hartzeko edo... Ze ekintza edo ekitaldiak antolatzen ditu Ekaitza elkarteak arantzan? Ekaitza elkarteak egin bat egin zen kultura eta kirola sustatzeko, eta gastronomiare bai, eta orduan baserritarren eguna, azaroak batean antolatzen da, eta berarekin batera asteburu kulturala, gero mendi itzulia eta mendi lasterketa. Eta pilota eskola ere berak eramaten du. Mendi lasterketaren, mendi itzulia aspaldi egiten da, eta mendi lasterketana nahiko berria da. Zer nolako erantzuna izan du lasterketa horrek? Guain dela 2 urte egin genuen, datorren urtean 3. edizio izango dugu, eta nahiko ongi atera zen, eta jarraitzeko gogoakin. Pentsatzen dut hori den antolatzeak suposatuko dula lan handia, ez? Nola hasten zarete hori den antolatzen? Bai, lana bai ekartzen du. Juntan gaudenok hasi ginen pixka bat antolatzen, eta gero herritarren laguntza handiarekin denen artean lortu dugu. Bueno, eta etorkizunara begira, ze helburu dituzue? Heldu diren gazteak honi jarraipena ematea, eta ea denen artean beti kultura eta kirola bultzatzen dugu. Eta ja bukatzen joateko, Julen arantztarra zara? Bai. Aldateko zenuke zerbait arantzatikan? Balin badago zerbait aldatzeko? Bai, euskararen erabilera gaur egungo gazteak jarraitzea. Eta zuretzako arantza herri bezala ona da bizitzeko? Bai, leku lasaia da, txikia, baina nik ezin dut besterik esan bertako izanik. Orduan, bertze edozineri gomendatuko zenuke Trankile Derrin hemen bizitzen aldela ongi. Bai, dudarik gabe. Zure itzi hor, gonbidatua zaude. Nor daki, igual etorkizun bat din. Hori da. Julen, batzatxut denbora gehiago kenduko, mila esker tartetxo hau eskaintzagatik, eta ongi segi. Eskerrik asko zure.
Portzirietako herri txiki honetan egun eman eta gero aietu da momentua agur errateko. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.